Bale, bigarren ariketarekin joango gara, hemen daukat bigarren ariketa pixkat prestatuta ja, aurrekotik aprobetxatu dudaнаrekin, orduan aterako dut. Bultzagailu bat, beste bultzagailu bat, ezkerrekoa erabiliko dugu pizteko, eskubikua itzaltzeko, orduan. Bultzagailuak nola jartzen dira? Erresistentzia bat negatibotik bultzagailuaren ezkerrekora, bale? Kable gorri bat positibotik bultzagailuaren bestaldera. Berdin da, hemen edo goikoan jarri, berdin dio. Bale, orduan beste erresistentzia bat ona, eta beste kable bat, hemendik ona. Kontuz goikoa eta bekua, goikoa hartzen baduzue, ez du funtzionatuko, bale? Eta orain, egingo duguna izango da. Beste kolore bat hartuko dugu, adibidez urdina, eta jarriko dugu. Puntu honetatik, erreskatuko dugu, hemendik egingo dugu, niri beti hemendik egitea gustatzen zait. Baina, bueno, hemendik egingo dugu, suposatzen da berdin izan dela. Eta jarriko dut kablea 11-ara. Eta hemendik, pixkatuk erratea da, bale, hortxe. Eta hemendik egingo dugu 6-ra. Bale, orduan dauzkagu 9, 11 eta 6. Bale? Lehen esan dudan bezala, lehengo ariketan esan dudan bezala, hau output izango da eta bi hauek input izango dira. Zergaitik, hauek ordenak emate dituzte eta honek esaten digu zer egin, Arduinoak esaten dio zer egin behar duen eta hauek esaten diote Arduinoari zer egin behar duen, bale? Orduan kodea hartzen dudanean, nik 9 honetan output edukiko dut, baina jarri beharko dut pin mode 11 input eta pin mode 6 input. Vale? Bueno, lerro hauek oraindik ez dute zer esan nahi, osak ez kezkatu zuek beste zenbaki batzu jarri badituzue, ez dago arazorik. Vale? Orain zer egin behar dugu, orain egin behar duguna programatu. Vale. Lehenengo gauza, zergaitik konektatzen ditugu honela bultzagailuak. Vale, orduan, gauza da. Bultzagailu hauek, nik botoia jotzen dudanean, egiten dutena da ezkerreko eta eskuineko aldeak lotzen dituzte elektrikoki. Vale, orduan, nik botoia bultzatzen ez dudan artean, hemen 0 voltio daudenez, eta hau irekita dagoenez, hemendik ez da intentsitaterik pasatzen, beraz, hemen 0 voltio badaude, hemen ere 0 voltio daude. Bai? Eta hemen ere 0 voltio daude. Eta honek irakurtzen du 0 voltio. Beraz, digital read egiten badugu, 0 voltio emango dugu. Bai? Botoia bultzatzen dudanean, hemen 0 voltio daude, hemen 5 voltio daude, eta 5 voltio horiek datoz, bide honetatik, eta jaisten dira 0 voltiora erresistentzian. Erresistentzia bakarra dagoenez, berak txupatzen ditulako 5 voltioak eta hortik pasatzen da intentsitate bat. Bai, orduan, hemen eta hemen, suposatzen denez, voltaia berdina daukagula, orduan, 5 hemen lehen 0 voltio geneukan, eta orain 5 voltio daukagu. Orduan, kable honek zer egingo du, laguntzen digu jakiten, hau bultzatuta dagoen, ala ez, bultzatuta ez dagoenean 0 voltio dauka, eta bultzatuta dagoenean 5 voltio dauka. Bultzatuta ez dagoenean low dago, eta bultzatzen dugunean high jartzen da, bale? High jartzen da. Orduan, zer egingo dugu? Identifikatuko dugu ze egoeratan dagoen. If digital read 11 high bada, orduan, esan diot pizteko, beraz, zer egingo dut? Bombia piztu, digital write, 9, high, punto y coma, eta berdin, itzaltzeko botoiari ematen badiot, itzaltzeko botoia da 6. Orduan zer egingo du? Nik itzaltzeko botoiari ematen badiot, egin behar duena da bombia itzali. Orduan,
digital right, low. Vale? Probatu dezagun, ea funtzionatzen duen, edo... Vale, orduan. Martxan jarri da, simuladorea pixkat mantxo gijua, baina, bueno, probatuko dugu ea funtzionatzen duen. Pizten da, itzaltzen duen botoiak ez du pizten duen botoiak, vale, pizten duen botoiak ez du itzaltzen, baina honek bai. Eta listo, hala, horrengo arte.